Egunon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur aurkeztu behar dugu liburu bat, tortura arrasaten genero ikuspegitik. Liburu hau lan kolektiboaren emaitza da. Jente askok parte hartu dau eta beharrezkoa da onak hartzea. Nekan eta Juan Ramon elkarrizketatzen arduratu dira eta 8 bideo dauzkagu testigantzak jasotzen dituztenak. Dokumentu honen fundamentua da 8 emakumek ausardiaz emandako testigantzak. Amaia, Arantxa, Veronika, Ino, Irati, Mila, Piedad eta Saioa. Eskerrik asko. Nekanek elkarrizketatu ditu eta Juan Ramon grabazioaz harturatu da, niri liburua idaztea tokatu zait, grabazioaren transkripzioa egin, aukeratu testigantzak, marko teoriko bateaz jantzi eta koordinatzea. Mila esker, Miren Azkarate Badiolak egindako euskarazko prologoa eta poemari. Nekan Etxaparte Giniebek ekarritako gaztelerazko prologoa, poema eta gogoetari. Ane Zuazubizkar Inarrak aproposa egindako bersoi. Baita Ekaitz Goikotxea Azura Barrena egindakoei. Sarriona Indiari be lapurtu diogu bere liburu batetik gogoeta bat. Baita Saioa eta Amaiak egindako gogoetari. Euskarazko epilogoa Iratxe Zorzabal Diazen poema batekin bukatzen da. Horri dira, baltzamo desberdinak biguntzeko krudelkeria. 11 baltzamo daude liburuan ekarpen desberdinekin eta atal teoriko bukaeran kokatuta daz. Laugarren baltzamoa utzi dau salatzeko botere publiko espainolak, Euskal Herrikoak eta hedabide gehienen pasibitatea torturaren aurrean. Euskaraz idaztean laguntasun handia izan dugu, testigantza gehienak euskalkian jasotadaz eta kokapen teoriko euskara batuan. Hortan be parte hartu daue Xavier, Joserra, Rosa, Carmel, Irati eta Luziak. Eta azkenik, liburuaren portadia Albertoren eskutik, mil esker denoi. Liburu hau labur bilduta testigantza bitarte esaten dana hau da, tortura generoa du. Sexu indarkerian adierazten da, tortura sexista du izena eta impunitate osoz gauzatzen dena. Santai erabiltzen dira, mehatxuak, kolpeak, zuzendua zehazki sexu eta ugalketa osasunari, amatasunari eta hezkuntzari. Emakume torturatuen deklarazioek bizi izandako sexu indarkeriaren testigantza ematen dute. Tortura fisikoa, psikologikoa eta sexista testigantzen berretsi bezala oso testuinguru desberdinetan gertatzen ziren. Polizia operatiboetan, polizia ibiletan, atxilotze zentroetan, epailetza moduko erakundetan eta azkenik kartzelan. Tortura da hobekien eskutatzen den krimena. Testuinguru horretan ez dagoelako lekukorik eta eguneroko izan da pertsona askoren isiltasunagatik eta konplizitateagatik. Suntsitzaileagoa da herrien isiltasuna boteretsuen errepresioa baino. Tortura sistemikoa da, eta hari egindako begiradak sistemikoa izan behar dira. Tortura ez da funtzionario baten erantzun psikopata bakarrik, buleguetan programatutako estrategia baizik. Errepresioaren dimensioa eta torturaren intentsidadea hain ziren handiak, kartzela horre dakarren askatasun gelarekin askapen gisa bizi baitzuten. Hasiera baten, torturari bortitzenaren espazioa atzean ustean, askapen gisa bizitzako kartzela, pizkanaka, tortura gune bihurtzen da, sotila, eguneroko bizitzaren kontrol osoa inbaditzen duena. Horri, gehitu behar zaio isolamentu sistematikoa, botere absolutenetik eta arbitrarionetik aplikatutako araudia. Etengabe, babesgabe egoteak, borontateak desustaten ditu. Kartzela emakumendako da bikoitza, kartzelaren barruan. Bestaldetik, egoera krudel horietan ere elkar laguntza izan da nagusi. Kartzelan bi mundu kontrajarriak aurkitu ditzakegu, erabat muturrekoa direnak. Mundu bat gehien bat patriarkala, matxista, harrapakaria, bortitza, lehiakorra eta hierarkikoa, botere egitura gehiengoen isla, eta beste mundu bat emakume preso politikoena, oinarrituta elkarren arteko laguntzan, elkartasunean eta zaintzan. Bi printzipio kontrajarri, bata araudi dimenziokoa eta orokortua, eta bestea salbuespenezko dimentsiokoa eta generokoa.
Bata, printzipio darwinista, oinarritua indartsuenaren legean eta ingurunera egokitzearen legean, pertsonaren gainetik, eta bestea, Piotr Koprokin elkarren arteko laguntzan eta zaintzan oinarritutako printzipioa, pertsonak erdigunean jartzen zituena. Emakume presoen elkartasuna eta elkarren arteko babesa zen haien printzipio etikoen eta politikoen proiekzioa. Elkartasuna eta elkar laguntza ere muturreko egoeretan agertzen ziren. Bukatzeko liburua, Arrasateko emakumeen asanblada historia laburtuta sartu dugu. Borroka, feministari, ordu eta energia asko eskaini zizkioten emakume batzuk gogora ekarri nahi izan dugulako. Izan zirelako gara, eta hori da labur bilduta liburuaren testimonioa. Oin, hitza protagonistentzat, Nekane, Irati eta Saioa, eta oin zuentzako momentu ba. Eskerrik asko entzuteagatik. Bueno, protagonistak Irati eta Saioa. Kasu honetan Iratin testigantzakin arituko are, eta zu izan zare liburuan testigantzak eman daben emakume gaztiena. Nola... Bai, nire salaketak die gaina denboran berrienak, 2008an da 2009an atxilotu inkomunikatu eta torturatu ninuten, 2 urtetan jarraian, aurrena Polizia Nazionalak eta gero Guardia Zibilak. Eta, testigantza gazteena izateak aukera eman dit niri ere memoria ariketa baten parte izateko, garai ezberdinetan torturatu ituzten emakumen bizipenak ezagutzeko, eta baita ere euren isiltasuna entzuteko. Ze gaur egun oraindik inor gutxi ausartzen da publikoan hitz egitea. Batzuei oraindik ahotsa etetzen zaie, 55 urte igaro diren arren torturatuak izan ziena. Torturan pixua bere euretako askon gorputzean oraindik itxatxita dago. Eta hortik ondorioztatzen dut, torturatuok agente aktibo izan behar deula aldeun neurrian. Baina herri bezala erantzun bertzaio lauzi honi eta ezin dula izan beste harri bat gure motxiletan, pixu bat gehituko duna. Ze nork torturatu gintuen oraindik ez dakigu. Eta orokorrean esan dezakeu, tortura babestu dun gizarte eta sistema baten bizigela oraindik. Guri tokatu zaigu, gure gorputzak izatea memoria bizidunak auzi hontan. Baina, memoria ez da lehengoa oroitzea bakarrik. Ez da eskutatu eta gordearazi nahi duen indarkeria eta biolentzia hori agerraraztea da memoria. Eta gaur egungo egoera ezin dugu eraiki, bizitako injustizia hori aitortzen ez duen jendarte batean jarraitzen badeu. Eta are gutxigo, oraindik estatu makinaria guzia martxan baldin badago, egoera hori errepikatzeko arriskua dagolako. Marlaska jauna, barne ministro izendatzea, gure garaiko askoentzat oso gogorra izan zen, bere aurretik pasatzen ginelako 5 egun neon inkomunikatuta eta torturatura, 100 gazte edo heldu edo ikusi ditu bere bulegotik pasatzen, eta pertsona hori oindala gutxi, barne ministro izendatzea, esaten deuna berresten du, makinaria hori oraindik biziri dago eta martxan dago. Oso ondo. Eta zentzu hortan, ze uste oso liburu honekin dauen ekarpena eta zuri konkretuki zer eman dotzu liburuak? Liburuak ematen dugu aukera esateko sinisten gaitut. Sinisten zaitu, baina gure burua ere sinistea. Eta kontakizun kolektibo bat egin eta aitortza bat ematea ezinbestekoa da ariketa hoi. Ze askotan norbere kulpa sentsazioa eduki dezakegu, edo horren aurrean gure burua negarre egin eta barkatzeko ariketa oso interesgarria iruditu zait. Zeitziarren semeak agian etzun laguna salatuko, baina gutako askok kideak salatu ditu egoera hortan. Eta horri buelta ematea eta norbere buruai barkatzea ez da lan erreza askotan. Orduan, eskertu nahi zuet bihotzez, liburu hau indezuen guztioi indezuen lanagatik, aukera emateatik parte hartzeko, oso modu txukunean jasota gelditu da, baliabide garrantzitsu bat iruditzen zait, oain, eskuartean daukagun liburu hoi, bai narratiba ofiziala aurre egiteko, ez da, bertsio bakarra ez da gailendu eta gure
gorputzetatik eta kolektiboki memoria idazteko daukan balioagatik, eta baita ere etorkizuneko belaunaldi transmititzeko, nire kezketako bada, nire umei adibidez nola kontatuko dietan, ez da? Herri hontan tortura izan dela sistematikoa, eta gaina emakumeon kasuan, generoan, ez da, auzia eta indarkeria sexualare egon dela hor. Orduan, transmisio lan horretako oso tresna baliotsua iruditzen zait, eta baita zuen konplizitatea ere, ez da ikusten jezu hemen, inguruko, ez da, parkeko gurasoen babesa ere, beharko dendik ariketa hoiteko eta ondorengo transmititzeko garaian. Liburuaren premisa nagusi izana da torturak genero daukola, indarkera matxista erabili dela tortura gisa, askotan emakume sexu eta ugalketa eskubideen lotutako indarkeria jasatzeraino. Bai, jaso dien testigantzak, ez da, ikusita gero horri, ez da, marko teoriko bat eman zaion garaian, hasierako momentutik dau, emakumeon identitatea eta nola bateko integritate bai fisikoa eta bai emozionala suntsitzea helburu dune tortura bat. Ze gaina ez gaitu edonork torturatu, ez? Arro batzuk izan dien nagusiki torturatzaileak eta, beraien matxotasun hori ondo adieraziz gaina, ez da? Sexu indarkeria zertan den, adibide batzuk aipatzea pentsatzen genuen, hemen ere ikusi itzazketzu zenbait testigantza, gorputz bilduzia etengabe erabili izan da sexu indarkeria gisa, bai gure defentsak desarmatzeko helburuakin, eta psikologikoki aulago bihurtzeko, eta gaina, mehatxatzen nahi zaizkigun gizon guzi hoien, ez dakit ikus eraso bat jasanez, ez da? Eta askotan, gaina, torturateak izan gaen on gaine jarri du ezama hori, ze galdetzen izue, zuk kenduko zeu arropa, edo guk kendu araziko izeu. Horrek ere bere implikazioak dauzka. Baina, kontuan euki behar da, baineran itxota edo poltsa baten itxota zure bizitza galtzeko beldurran aurrean, adibidez ikusezin bihurtu die bestelako intimitatea aurratzen duen, gauza harinago hauek. Bortxaketak ere dokumentatu die liburu hontan, biluzi eta polizia talde batez inguratuta da honen emakume bat, mehatxatzea, bortxatuko zaitugu denok, eta imaginatu nola ongo zean azkenekoan txanda iristen deneako. Eta baita ere, etengabe erabili da amatasunan mehatxua ere, bai indarkeria erabiliz, gorputzeko atal jakin batzuk, ugalketa aparatuari lotutakoak eta horiek kaltetuz fisikoki, taldi berean hitzez ere azalduz. Gu arduratuko gehazuk ez dezazu numerik izan. Gau guzti horri gainak eitu bertzaio, kolpeak, poltsakino baineran kinito larria sortzea, beste indarkeria batzu lekuko izatea, eta ekintza guzti horiek torturatuan ganera egiten due, baina mezu garbi bat ere zabaltzen die, kalean dauden emakumeen artean beldurra zabaltzeko, emakumeen parte hartzea blokeatzeko, bai antolaketan da bai herri mobilizaziotan. Beti garbi euki dugu, salatu izan dugu erabateko impunitatea askokatu dela estatuak, hortarako izan diez konplizek, bai epaileak, medikuek, eta estatuak eskura zaukon bere tresna guztisek horren inguruan. Bai, guztiak izan die errepresio eta tortura sistema horren parte, ez da? Zu salaketa bat jartzea bazuaz torturatu izan zela salatzea zoazenan, hoi erregistratzea arduratzen dan funtzionario da agintari hoi torturan implikatutako parte izan da, eta sistema judizial horren beraz deskonfiantza sortzen da. Eta gero gehitu bertzaio, sexu tortura ilotuta estigma handia daula, eta emakumeok errua eta lotxa sentitzen daula askotan, eta horren ondorioz, sexu izaerako tortura gehienak ez diela salatzen. Ze askotan ez du duzten nola bateko arrasto fisikorik, eta horrek zaildu egin du, tortura horien existentzia agerian ustea. Horrek talkaitzen dauzu zenean daukogun iruditegiakin, ez? Torturaren iruditegiakin. Bai, askotan eraso fisiko bortitzak, ez da, lotzen ditu torturakin, eta gaina ez badugulako eraso fisiko bortitzik jaso, asko kostatzen zaigu gure buruari aitortzea ematea, eta torturatu izan naiz esatea, ez da? Baina kasu askotan
tortura psikologikoan ondorioz erabat suntsitu daiteke pertsona bat barrutik, eta kanpotik ez da ezer ikusten. Gero, bestetik tortura ez da hasten, ez da bukatzen komisaldegian. Ez da gutxi hau bere ondorixuak. Bai, tortura bezain efikaza izan da herri honetan belaunaldi askontzat, torturatua izateko mehatxu zuzena, pertsonalizatu askotan, edo nolabaiteko beldurro orokorre bat, ez da? Edo beste kasu garai batzutan, atxilotuta inkomunikatuta egotean horbera eta inguruko inork horren berri ez jakitea ere, hori ere kriston larritasunakin bizi izan deun. Eta, hasiera batean, igual, torturatuak izan gehan komisaria hori utzi eta espetxean sartzea ez da askapen gisa bizi da, bukatu da. Oain ja, bukatu da, baina, espetxeak dauke, beste tortura zuri bat edo psikologiko bat presente, etengabe, eta hor ere genero zaman gehigarriaekin. Eta torturan ondorion ingurun, nik uste urtetan aurrea egin ala orokorrean, torturan ondorio fisiko nabarmenenak gutxiatu indiela, nolabait findu induela behaien basakeria, baina, horrek ez du zer eragiten ondori horik ez izatea, ezta? Eta, bainakik liburuan ondo aztertu ditu nolako ondorio psikologikoak egoten dien, eta, pertsonak behin da berriz esperimentatu ezakegu trauma hori, ametxetan, urarekin lotutako beldurrakin, edozein polizian presentziakin dardarka jartzea, eta, bizirik gaudenok eta hotza jartzeko pres gaudenak hemen gaude, komisaldegian hiltzituztenengatik eta baita gure ondorengongatik, ze berriz ez gertatzeko bermeak lortzea, ezinbestekoa da. Eskerrik asko, Irati, nekane, oine saioak berak eta amaiak indako iritzi artikulotxo bat, borobiltzeko gai hau. Bai, guk, hau idatze gauen otxaiak 13an, torturan aurkako eguna da, eta horren bueltan idatzetako iritzi artikuloa da. Guri tokau jakun, egu eukik intxuzten Madril inguruko espetxietan, Soto del Realen eta Alkalamekon, nire zelabaiteko harrera espetxeak edo, komisarixatik bertara heltzen die atxilotutakoak. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiagitan izenburua jarri gutzen, behin izanagatik be gehiagi dalako. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiagitan, komisaldegitik iritsi den kidea jasotzea. Bai, jasotzea. Batzutan, lurretik jasotzea. Inkomunikazioak irauten zituen egun, ordu eta minutuak zain pasatzen genituen, gurera etor zitekeen kidearen zain. Ez da batere erresa tortura jasaten ari den kidea itxarotea. Edozein izanik ere, kalabozo horietako zaindarien jantzien kolorea, jakin bagenekien apurtutako pertsona baten zain geundela. Etzen izango etxetik irten zen pertsona bera eta ziurrenik ere etzen sekula gehiago izango. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, kartzelara iritsi berri den kidea hartatzea. Oraindik, adrenalina odoletik ezin kanporatu eta bere gorpuzetik zirudiena. Infernua pasa ostean, espetxean babesleku modura ikusi zuena. Emozionalki blokeatuta zegoena, beldurrak jota dardarka zetorrena, barrenak usteko premia bizia zuena, hitzik egin gabe egunak eman zituena, jasatako mehatxuen ondorioz etxekoak bizirik zeuden jakin nahi zuena, edo komisaldegiko egunez gain, beste hainbeste egun isolatuta jarraitu zuena, ubelduren evidentziak inorrik ikusi ezitzan. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, gure kide iritsi berrien testigantza latzak entzutea, zaintzea eta goxatzea. Isiltasunean, impotentziaz, asarre, triste, minez. Aizpatasunetik apurtuta zegoen pertsona hura osatzen saiatzea. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, urteak pasata ere, egun horiek utzitako arrastoa ikusi behar izatea. Gure kide lagun eta aizpen gorputzeko min sendaezinekin topo egitea. Kulpak, beldurrak, zauri emozionalak, lo egiteko arazoak bizirik dirautela ikustea. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan, bizi izan dugun hori, ikusi dugun hori, batzuek nola ukatzen duten ikustea, entzutea, irakurtzea. Torturatzaileak eta agintariak goraipatuak nola diren ikustea. Nazioarteko ebazpenei muzin nola egiten dieten jakitea. Sarri egokitu zaigu, zoritxarrez gehiegitan,
Otsaiak 13 torturaren aurkako eguna ospatu behar izatea, estalin nahi den basakeria salatzeko, biztaratzeko eta ezagutarazteko. Oraindik ere, torturatzaile eta torturatuaren eta torturaren agintari koldarrek egindako aitortu ez dutelako, erreparatu ez dutelako. Gure herriak, memoria zati gordin hau ere ezagutu beharko lukeelako. Eskerrik asko, saioa. Da, eskerrik asko Nekane, Irati eta zuei be etortzeagatik.